Mesedetan badio mingi maiteak. Urte zaila bezain ederra dugu aurtengoa ikastolan. Koronabirus maradikatuak gure biziak hankaz gora ipini zituen iaz. Eta badirudi, oraindik ez dugula pasatzea lortu. Haiene, zelako aspermena. Gure lagunak gaixorik, edo etxean sartuta. Irakasleak ere antzera, eta gurasoak, eta ama maititeak, denok ere berdin antzera. Eskerrak ikastolan ederto zaindu gaituztela. Baina bizitza koronabirusa baino gehiago da, eta aurtengoa ere ederra izan dela badiogu. Zergaitik ote? Lagunekin egoteko aukera izan den dugulako. Adibidez, berriro ikastolan elkarrekin elkartzeko aukera izan dugu, eta oso ondo pasatu dugu. Ea hurrengo urtea ere gure lagun eta maite ditugun pertsonekin zoriontsu izaten jarrai ditzagun. Oso gauza simple eta merkea baino ez dizuegu eskatu nahi. Osasuna eta maitasuna. Osasuna gu eta gure inguruko guztiek 2022. Urte honetan arazorik gabe izan dezagun, eta maitasuna maite ditugun pertsona horiek zoriontsu egiten gaituztelako, eta zoriontsu izaten jarrai dezagun guztiok. Besterik ez, Orentze eta Mari Domingi. Zuei ere urte ederra opa dizuegu, eta gehien behar duten pertsonei laguntza eta maitasuna eman diezazuela ziur gaude. Mus eta besarka handi bat, ondo bizi. Opa konfinatuak, urte berri on. Animo!